nitzako atrapaguna da nostalgia txiki bat. Gogoratzen naiz, eskolara jute ginean, pasatzen ginean taberna aurretik aitzitza eta gote ziran, gura aitzitza mekanikua zan, ez? Gote zan, tailerretik atera eta lagunakin, laguna pasatzen ginean eskolarutz eta beti izate euskuen, atrapa eguna. Eta zan nahi da gorrek atrapa egunak da. Zeta jute ginen, eguna nola atrapatzen da,